herri ardura izan Euskal Erakundearen, IBAPen erakundearen izenean, eta bere zuzendarien izenean, nire poza gertu berriroren bere otegatik. IBAPek urtetan zehar babestu du eta lagundu du Euskal Astea, urtero parte hartuz Euskal Aste honetan muta bateko edo besteko azalpen eta hitzaldi eta mahainguruetan, azken 3 urte horietan egonda halako hutsune bat, eta poza handiz bueltatzen gara Euskal Astera IBAP bezala. Eta besterik ez, lehenbailen astea dugu honena, gehiagin duzatu ez gaitezen. Eskerrik asko, Eneko Oregi jaunari eta jarraian, besterik gabe, hitzaldiari hasiera emango diogu, egitarauan jasotzen den moduan, hitzaldi honetan, hizkuntza elektronikoa, IBAP-en gomendioak, web orriak idazteko, liburu digitala aurkeztuko digute, eta, pixkat, sarean dago, jeitsi dezakezue, eskuratu dezakezue, liburu benetan, nik uste landua, behintzat, 200 orrialde baditu, luze, nik okibidea imprimatu dut, liburu osoa ekartzea ere, ezan nintzateke, orrialde asko ekartzea, ez da, baina lau zatitan banatu dute egindako lana, alde batetik navigazioari buruz, bestetik diseinua, hirugarren gai izango izateke pantailarako testuen idazketa prozesua, eta azkenik estiloa. IBAPek adierazten zuen, IBAP-aeko ordezkariak adierazten zuten, administrazioaren euskararen normalizaziorako hainbat eskuliburu, hainbat lan txosten prestatu dituzte, baina beste eremu batzuetan ere aurreikusi dituzte edo igarri dituzte gabezi batzuk zeudela, eta horien artean IKT-ren eremuan euskarazko tresna garatzerakoan, webguneak kasu honetan garatzerakoan, noraiteko gabezi bat bazegoela antzeman zuten eta lan hau prestatu dute, esaten un moduan hitzaurrea ikusirik, aukibidea ere ikusirik, nahiko ondo landuta, hainbat atal oso zehaztatun handiz lantzen dute, eta pena merezi du nik uste saretik liburu hau eskuratzea, esaten un moduan ipintzen duzue interneten Googleen, San Google da gaur egun bilatzaile ustez erabiliena, ez da, zalantzarik gabe, hori ipintzen duzue liburuaren izenburua eta berehala agertuko zaizue, komunikazio elektronikoa eta IBAP ipintzen duzue, eta berehala agertuko zaizue, niri bere garaian agertu zaidan moduan, jaitsi dezakezue, eta bertan hainbat tresna, hainbat gomendio interesgarria ere badaude, eta ikusi dudanaren arabera ere, datorren hilabeteetan hasiko zeate, okerrez banago, ikastaro batzuk honen inguruan ere antolatzen, lantxo hau ere pixka zabaltzeko, eta hor dauden ezagupen horiek zabaltzeko eta gizarteratzeko. Eta besterik gabe, sarreratxo labur hau eginez, gero galderentzako, idazkizunentzako eta zuen ikuspegia jasotzeko tartetxo bat ere izango dugula adieraziz, nire maikideak aurkeztuko dizkizuet, Eneko Oregi jauna aurkeztu dugu jada, bera euskara zuzendari ordea da, herri arduragintzaren euskal erakundean, eta berarekin batera, Xabier Amatria jauna dago, bera administrazio hizkera ataleko arloburua da, zuzen ere, eta beraiek garatutako tresna hau aurkeztuko digute, eta esaten un moduan ez da lan fina, lan fina da, ez da lan txarra, halako eskuliburu, halako testua prestatzea, eremu honetan, kontutan edukita oso eremu aldakorra dela, euskarak ere hor hainbat terminologia eta hainbat gauza asmatu behar izan dituela, gaztelerari gertatu zaion moduan, beraz, abesterik gabe, hitza zuena da, eta gero galderentzako aukera izango dugula gorazten dutari. Nahi duzuenean, horrela eta eskerrik asko etortzeagatik. Beno, hasi nahi ni, arratzalde hon guztioi. Esan bezala, komunikazio elektronikoaren alorrean, IBAPen lan hildoa aurkeztera gatuzkizu gaurkoan, Xabier Amatria eta biok, eta hain zuzen ere, argitaratu berri dugun, eta
aipatu berri den komunikazio elektronikoa IVAPen gomendioak web orriak idazteko liburuaren aurkezpena egitea. Liburu horriekin aurretik, nahi nuke bi gauza, bi zehaztasun azpimarratu. Bata, zergatik IVAP, zergatik ezagutuko duzuen, IVAP erakunde autonomo bada, gaur egun herri administrazio eta justizia sailari txikita dago, eta bi lan arlo ditu nagusiki. Alde batetik, funtzionarioak hautatzea eta prestatzea, eta bigarrenik euskararen normalizazioa eta itzulpen eta interpretazioa. IVAPi zergaitik eta zertarako iruditzen zaio garrantzitsua komunikazio elektronikoa. Apur bat atzera jo behar da. Zergatik, lehenik eta behin euskararen ofizialtasuna sortu zituen erronka berriak 80. hamarkadan. Hamarkada horretatik aurrera, ofizialtasunaren ondorio gisa, zuentzako segurazki prehistoria da, euskara administrazioan eta herritarrekiko harremanetan erabiltzen hasi zen, eta orduan, ze esanik ez, esan beharrik ez dago, ez zegoen. Ez euskarazko lege eta administrazio hizkerarik. Ez zegoen euskarazko diskurso juridikorik. Ez zegoen apenas euskarazko terminologia juridikorik. Lehen urteetan beraz, 80. hamarkadan, itzulpenaren eta terminologiaren arlo lehorretan lan egin behar izan zuen IVAPek eta hainbat jendek administrazio guztietan, gure aurreko aitzindari guztiek, eta lortu zen euskaraz normaltasun minimo batekin idaztea. Hala eta guztiz ere, laster iritsi zen guregana euskararen erabilera hasitzenean, testuen kalitatearen eta komunikagarritasunaren kezka. Esan beharrik ez dago, garai hartako testuak ez zirela beti, edo ez zirela gehienetan, edo oso gutxitan zirela, argiak, komunikagarriak eta kalitatezko testuak. Euskaraz diratu. Eta gaztelaniak zesanik ez. Gaztelaniazko hizkera juridikoaren ezaugarriak edozein testu juridiko irakurri duenarentzat argi direla alde batetik zaharkeria, fosilizazioa eta ulergaiztasuna. Honela, 1980ko hamarkadan, IVAPeko administrazio hizkerako atala sortu zen, eta beste herrialdetako eredui jarraituz, bereziki Plain English eta beste olako hainbat mugimendu munduan zehar, hasi ginen lanean, hizkera argiaren alorrean. Hasi ginen ikertzen eta garatzen hizkera argiaren filosofia euskaraz. Arrazkero, hainbat liburu argitaratu du IVAPek, 100 dokumentu eredu sortu ditu, administrazio hizkerako ikastaroak eta mintegiak antolatu ditu, eta bestaldetik, administrazioko eta legearloko itzulpena eta terminologia hobetu, landu eta normalizatu dira neurri batean. Hizkera argia horrela, administrazioan zehar edatu eta zabaldu da, eta jaurlaritzaren politika ofizial bihurtu zen euskararen erabilera normalizatzeko 2. planean, 2008-2012 plangintzaldian. Ibilbide horren mugarri nagusienak IVAPek egindako zerbait argitalpen dira. Gero, Javierrek zehazkiago aipatuko dituenak. 1984an administrazio idazkiak liburua argitatu zuen IVAPek, Jesus Itzagirre lankideak egina. 1984an baita ere hizkera argiaren bidetik liburua argitatu zuen. 1987an Argiro liburua eta trebatze liburua. 2009an IVAPeko estilo liburua argitatu duen, bai euskaraz eta bai gaztelaniaz, libro de estilo de IVAP. Eta 2010an administrazio testugintza sakontzeko ikastaroa argitatu duen. Hori dira zortzelaren nagusienak, ez bakarrak.
hizkera argia batentzat ez da bakarrik izan euskararen erabilera normalizatzeko tresna bat. Administrazioaren diskurtsoaren ulergarritasuna eta komunikagarritasuna guretzako demokraziaren eta herritarren eskubideen oinarri dira. Eskakizun zorrotzak dira. Komunikazioak administrazioaren ardura izan behar du. Eta zuzenean lotzen da gardentasunaren eskakizunarekin eta herritarren eskubideen babesarekin. Orain arte, idatzizko komunikazioa ari ginen, ari nintzen. Boletineetako komunikazioa, paperezko komunikazioa azken batean. Administrazio elektronikoaren erronkak, administrazio elektronikoaren garapenak erronka berriak ekarri dizkigu. Bai web komunikazioan eta bai tramitazio elektronikoak. Eta pikin bat beriziko ditugu web komunikazioa eta tramitazio elektronikoa edo e-administrazioa ditzen diogu. Urte horietan, eta ez dira asko, uste dut Wikipedia euskaraz 2001an sortu zela. Beraz, ari gara, hamarkada luze batez. Euskara mundu digitalean indarrez sartu den bezala, eta hemen datu batzuk zuek nitaino beto ezagutu dituzuenak, segurazki, Wikipedia euskaraz 150.000 artikulu ditu, Europako hizkuntza, estatu hizkuntza txiki batzuk baino artikulu gehiago du, daniera baino gehiago, edo greziera baino gehiago, edo hebraiera edo bulgariera baino gehiago, eta beste hainbat herrialdeetako hizkuntza, estatu hizkuntza batzuen pareko edadura du, eta osasun ona du. Berdin webguneetan, euskarazko webguneak ugariak dira, badut hemen nunbait Aliantzoren rankina, eta Aliantzoren rankinean euskarazko webgune desente agertzen da, ondo kokatuta, besteak beste, ibapena besteak beste. Agertzen dira bi webgune juridiko, postu ez leheneko postuetan, baina agertzen dira, bat da foru lege horria, webgunea, eta bestea da Euskal Legezalea, eta agertzen dira webguneen rankinetan. Eta bestalde, administrazioa, web informazioari buruz, web komunikazioari buruz, baina bestalde administrazioa, web komunikazioa luze zabal erabiltzeaz gain, eta ikusi beste egin dago, administrazio guztiek dituzten beren erakusleio digitalak, hasiera batean erakusleio huts zirenak, gero eta gehiago dira atari digitalak eta tramitaziorako atariak. Eta gero eta gehiago e-administrazioaren edatzen ari da. E-administrazioaren baitan, mailan, oda administrazio digitalaren mailan, Euskal Autonomia Erkidegoan eta Euskal Herrian oroar erakunde batzu ditugu puntandeko daudenak. IBAP da bat, Irungo udala da beste bat, Bilboko udala da beste bat, estatu mailan aurreratuenetarikoak direnak web tramitazioak. Hau da, gero eta gehiago herritarrek web tramitazio digitala, tramitazio elektronikoak dira, esan nahi duen. Gero eta gehiago herritarrek tramitazio elektronikoa egin dezakete, gero eta alor gehiagotan. Hasiera batean anekdota zirenak, ziurtagiri bat eskatu, edo ez dakitzeko zortutarako txartelak eskatu. Orain ja oso zagututa dago, gutxienez Euskal Herriko eta Euskal Autonomia Erkidegoko administrazioetan. Komunikazioaren kalitatea, esan bezala, gure ardura eta egiteko garrantzitsuenetako bat da. Komunikazio digitalaren kalitatea, paperezko komunikazioaren kalitatea bezala, zuzenean dago lotuta, herritarren eskubideekin, gardentasunarekin eta azken batean demokraziarekin. Hortaz, azpimarratu nahi dut, IBAP oraintxe egiten ari den 4 urterako plan estrategikoan, gure helburu estrategikoetariko bat izango dela komunikazio elektronikoa sustatzea. Komunikazio elektronikoaren kalitatea sustatzea. Eta hortaz, sartuko naiz bikin bat Xabierren lekuan,
Xabierren paperean esateko, horrek esan dut politika koherente bat dula. Esateko, zuek segureski badakizuena, komunikazio elektronikoa ez dela bakarrik Euskarri aldatzea. Komunikazio elektronikoa, paperezko komunikazioaren ondoan, ez da bakarrik formatua aldatzea edo Euskarri aldatzea. Eragin sakonagoa du. Interneten komunikazioaren paradigma klasikoa hautsi egiten da eta komunikazio eredu berria sortzen da. Alde batetik, komunikazio digitalak hiru ezaugarri dituela, uste dut zure artikulu batien irakurri nuela, interakzioa alde batetik, hipertextualitatea bestetik eta multimedia izaera bestetik. Hau da, komunikazio digitala interaktiboa da, ez da paperezkoa bezala, paperezkoa zentzu bakarrean doa, digitala interaktiboa da, parte hartzaileek interaktuatzen du, edo eta navigazioaren bitartez, edo aukerak eginez. Hipertextuala da, ez da lineala, komunikazio idatzi tradizionala bezala, baizik eta mezua ez da modu lineal sekuentzial batean antolatzen, baizik eta antolatzen da hipertextu baten barruan, eta aia multimedia izan daiteke. Horrek, komunikazio digitala egin nahi duen administrazioari edo egin nahi duen personari eskatzen dizkio beste zenbait kontuta izan behar dituela. Eta hortara datorren zuzen ere, bai xabiko, aparteak aurkeztuko dizuet, pentsatu dugulako beharrezkoa zela administrazio elektronikoaren baitan ere hizkera argia bultzatzea eta gainera eredu komunikagarriak bultzatzea. Ez marketingaren ikuspegitik, ez politagoa egiteko, hori bai, noski, erakargarria horitea ere ona da, baizik eta esan bezala, demokraziaren, gardentasunaren eta herritarren eskubideen mesedetan. Herri administrazio garen aldetik, zerbitzu publikoak eskaintzen dugulako. Bueno, eta bukatzeko, izango dioia, Claudio Ramatiari, bestela berak esan behar dut guztia esango dut, eta berak azalduko dizuega liburua, eta bukaeran galderak egiteko aukera izango duzue. Galderak noski esanik ez, euskaraz, gaztelaniaz egin ditzakezue, preste hongo gara bietan erantzuteko. Besterik ez, Xabier zu duzu izan. Zenbat egola daukagu txola Ba, ordu erdi edo. ordu erdi. Galdera eta guzti. Bueno, eskerrik asko bilei. Eskerrik asko Jose Antonio ere bai, ze oso sarrera, bueno, laburra eta askotan oso zer izaten da gauzak labur esatea, nik baino asko zoreto, induzu. Eta, bueno, biok eta ikutu dituzue, nikoen azaltera natorren zera batzu, baina igual hasi baino lehen, bueno, aurkeztu naute dagoeneko, nizagera matea naiz, ikasketez kasetaria naiz, Euskal Herriko Unibertsitatean, egun kasetaritza aspaldian, eta guain eman dizkizuet ohar biografiko labur batzu, batez ere kontatzeko modu paraleloan ibilbide administrazioan eta nola bizi izan dudan IKT-en sarrera, informazio eta komunikazio teknologien sarrera. Ikustu horren laguntzen duela pizkat ikuspegi global ukitzeko eta honetaz jabetzeko. Ni administrazioan sartu nintzen orain dela 22 urte, ABE erakundean, klaseak ematen, dagoeneko ja ez da asistitzen. Orduntze bagenukan gela bat, iruzpala ordenadorekin ez oso ondo gogoratzen, ordenadore batzu genituen, idaz makina, eta OBS ipatzea hardware eta software, bueno, en fin. 2 urte geroago, 93an, sartu nintzen ibapen, orain dela 20 urte, 93 urte oso ondo gogoratzen dut, ez ni ibapen sartu nintzenako, bizik eta orduntze, ofizialki sortu zirelako web horriak. Zena web horriaren, bikoitzaren sorreraren urte ofiziala, 93an. Sasoi hartan, ja dagoeneko ordenadore bana genukan administrazioan, bai, internetez hasi zen, orduntze, hasi ziren lehenengo intranetak, barruko zeroiek, hasi zen internet jartzen postu batzuetan, baina nik uste dut, ni administrazio orokorra zari naiz, da ezagutzen dudana.
baina imaginatu antzera gertatuko zela foru administrazioan eta toki administrazioan. Interneteko sarbidea purka joazen ematen, nik esan nuke mendearekin batera, hasiko ginela, postu guztietan internet ukit. Zan nahi dute, moten du bizita oso bat daramagula zer honekin eta atzo goizekoa kontua da. Orduntze, lehenengo web horriak, eta hori importanteanetzako, lehenengo web horriak oso estatikoak ziren. Web horri batzu, ez zegoen inongo elkarreraginik, ez zegoen interakziorik herritarrekin, informazioa jartzen genuen, gainera informatika zerbitzukoak etortzen ziren gugana informazio eskaini, ez ja, badaude hauek eta zer, hortan hautsi bakean, ditu nola aldatu den ikuspegia, ez da. Interneten lanpostu guztiak eta administrazioa, web horiek ere joan ziren aldatzen. Joan zen aldatzen administrazio oro jakitun batetik, administrazioa da jabea eta berak beti dauka arrazoia, joan zen apurka, desplazatzen eta jartzen fokoa herritarren gara. Hola, joan ginen apurka. Joan ziren demokratizatzen, eneko gaipatu apurtxo bat hori, beste maila baten, baina hola joan ginen, eta baina zen sortzen administrazio elektronikoa, hain zuzen ere. Gaur egun zerbitzu elektronikoen administrazioa horri deitzen diogu, administrazio elektronikoa. Bueno, salto batzu emango dituz, historia luzeagoa da, egin gabe dago historia, bide batez Nikolako eskurso batzu egingo ditut, zuek ikaslea zaitela aprobetsatuz, egunen baten, klasean eskatuko dizuete ikerketa batzu egiteko, eta bueno, ikerketa dana dago ikertzeko arlo honetan. Dana eroia dana. Nola sartu ziren ikateak administrazioa, nola sartu ziren administrazio maila guztietan, eta ikerketa interesgarri bat, egin daitekena. Bueno, aieratzen azartan lehenengo tramitazioak ere hasi ziren egiten, administrazioan ja lehenengo formulario jeitsi, kontestu berri bat sortu zen. Orduntxe, eta gaur egun ja komentatzen da hortan, imaginatu zer denbora gutxian pasatu garen, zenbat urte egon garen Gutenberg galaxiarekin eta nola pasatu garen internet galaxiara. Eta horrengo galaz ez dakit izango den. Nik hemen ekarri dut kuadro bat, izapide elektronikoen sofistikazio maila. Datu estadistikoak dira, administrazio guztiek egiten dituzte, hauek jasotzen dira INEN, jasotzen dira FISen, jasotzen dira bertoko zeretan, eta honetan, labur esan da, 4 tramitazio maila existitzen dira, bata komentatu dizudana, pasain mendeko 70. hamarkadako zerarotan, informazioa jeistea internetetik, informazioa lortzea internetetik, herritarra sartzen informazioa lortzeko, bigarren maila da formulari batzu jeistea, hirugarren maila interakzionatzea administrazioarekin tramite batzu egiten, eta laugarren maila, inkluso batzu ja bosgarren maila batetaz hitz egiten dute, gero nego duzue galdetzen dira zure hau bukatzen denean. Laugarren maila ja da azken finean tramitazio oso bat egitea administrazioarekin. Tramitazio oso bat egitea, zera herritarrek egiten dute, diru laguntza bat administrazioarekin. Hasieratik amaierara arte. Bulego ofizial bat zapaldu gabe, telefono erabili gabe, dana interneten bidez. Maila horiek, eta honetan egiten da apur bat Euskal Autonomia erkidegoaren mapa bat, oso interesgarria, guztira zenbat tramite egin daitezkeen interneten, hasieratik amaierara arte, laugarren mailan, hau da, izapidetza totala, genezakena daude 3.500, ikusten dituz horrankinak, nola dauden foru aldundiak, eta bueno, pizkate, zuek ikusteko honek hartu duen tamaino, hortara dokarri. Eta justo honek bide ematen dit pauso egiteko liburu zera hortara, eta ja, aurreko bizlarik eta bat aurreatu dut eta justifikatu dute liburua, baina guretzako kontzeptu oso importantea da, interneteko komunikazioak eta komunikazio idatzea erabat desberdinak dira. Eneko aurreatu ditu ezaugarri batzu, ez ditut errepikatuko hemen, hortan ere beste eskurso bat egiten dut, ikerketa lerro handi bat daukazue hizkuntzalaritzatik, kazetaritzatik eta ze horietan, ikertzeko nola zelako erabilera ematen zain hizkuntzei sarean, zelako aldaketak dauden eta da, izten dute komentarioak. Hor daukazue zer hortan eta beharra hori da, hau da, bi ideia nagusi azpimarratuko nituzke honetan. Alde batetik,
interneteko, webeko komunikazioa desberdina da, bere berezitasun propioak ditu, irakurleek, erabiltzaileek ez dute berdin irakurtzen pantailan edo paperean, gero azalduko dugu hori, aztenik ematen badigu, liburuan sartzen garenean, hori lehenengo ideia, eta bigarrena, orain arte, eta ja honetaz ziurazki zuzenbidekook eta sortu gehiago jakingo duzue, orain arte administrazio prozeduran beti egonda bitartekari bat, funtzionarioa edo denalakoa, ezta? Pertsona batek tramite bat egin zuen administrazioarekin, beti zegoen pertsona bat gidatzeko, laguntzeko, zalantzak argitzeko eta hortarako. Gaur egun, bitartekaritza hori desagertu egin da. Bitartekaritza hori makina hau da, hau da. Klauden dagoen zen hori desagertu egin da. Eta orduan, horrek, hemen erabiltzen den interfaz honi, zentzu zabalean ulertuta, diseinua, hizkuntza, egitura, testuen zer hortan, guzti hori bere biziko garrantzia ematen dio. Ze herritarra jartzen da ordenadoren aurrean, eta igual zuetariko askok eta esperientzia edukiko duzue, herritarra jartzen da ordenadoren aurrean, interneten diru laguntza bat eskatzen, eta eskatzen zaion ez badu ulertzen. Egin beharreko pausuak ez badu behargi, ekarri behar duen dokumentazioa ez bazaio behar bezala eskatzen eta berak ez badu ulertzen, edo termino ambiguak erabiltzen badira, edo termino konotatiboak edo delakoa, litekena dela eta askotan gertatzen da, ustea. Tramitazio hori, hartzea telefonoa, edo hartzea kotxea eta joatea hasiendako bulegora. Zer egitea. Bide batez esaten dizuet, hasiendako tramiteak, bai Euskal Herrian, bai estatuan, direla aurreratuenak eta direla web horriak eta honenak. Zerbaitegatik izan da. Baina dira honenak, argien daudenak eta eta bestea. Eta beste hor bat egiten dizuet, lehen aipatu da 5. maila hori, nik uste hori bete-betean ja, batzuei tokatzen seguna, zuen igual gaztea zaite goingoz, baina lan egiten dugunok, hasiendako deklarazio egiten dugunean ez dugu zer egiten. Ez dugu zer egiten. Etxean jasotzen dugu deklarazioan, badugu begiratzen dugu interneten, arrela gauden, eta jazta, ordaindu behar badugu kobratzen digute, eta ordaindu behar bat digute ematen digute. Guk, osea, gure tokitik mugitu gabe. Zer egin dute, eta hortara, eta ja badira tramitazio batzu, egiten egin direnak eta pertsonak parte hartu gabe, eta bat, hau beste kontua da. Orduan, garrantzia, 2 maila horietan, orduan, gehiago luzatearen, zer denbora horrela da, gehiago luzatearen, igual sartuko gara liburuaren atal horietan, eta kontzeptu asko daude, danetik dago, eta nik igual nagusiak azpimarratuko ditut zuen editzeko ideia batzuekin, eta gero ja norbera eta esan daiteke hortan, liburua jetxi, edo zuen tramankuloetan irakurri, edo nahi duzuena, bai? Hola ningu dugu. Nik indut eskema bat, baina, joan nahi saltatzen, eskema hau, gauza batzuia esan da daude, eta, liburuaren izainari buruzko argi, liburua aurko emailea da, IBAP ez da inor, ez eta administrazio izan, baina IBAPek ez dauka gaitasunik, ez dauka ahalmenik eta arauak emateko, oroa hizkuntza araurik edo zertan, beraz duka aurko ematen ditugu, gobernatzen ditugu gauzak eta besteak. Eta bigarrena, eta guretzako oso importantea da, eta harro gotengo kontua, liburua euskeraz dago. Gukein dugu liburu euskeraz, ikusten genuen, euskeraz behar zura olako, osea, hemen guk ez dugu apenas ezer asmatu, guk jaso dugu, ingelesez eta batez ingelesez, frantsesez, gaztelaniaz, beste hizkuntza batzutan dagoen hainbat informazioa, saiatu gara modu koherentean antolatzen eta bestea, baina asmatu, gauza gutxi asmatu dugu, baina euskeraz guk ez dugu ikusi holan konpendium baten hainbeste zera kontzeptuetan bat egin da. Horregatik, pizkat euskera. Asmoa daukagu, uda aldera edo erderazkoa ateratzeko, erderazkoa jakina ez da izan euskerazkoaren atal batzutan bai, navegazioa unibertsala da. Berdin navegatzen da hemen, Inglaterran edo Sangain. Sangain harinago, zertan. Baina beste kontu batzuetan hizkuntza batek bestera aldatzen dira. Zertako estiloa, hizkuntzan gramatika eta loko. Orduan, arau emailea da, zer aurkituko duen Jose Antonio esan du, eta jasartuko gara lehenengoarekin. Igual lehenago ingo dugun esango da, hartuko dut liburua, sartuko nahiz IBAPeko web horrian, honan zuek ikusteko liburuen artez baduzu ikusi, liburua errezala topatzen, oso ari da,
sartzen zarete IBAPeko web horrian, bestela beste gauza bat etorrek ere, bueno, zer pentsa, zer esan eman dit. Komentatu zuen Google-ena eta bat, ez da gira gizuen, baina badira web horri ofizial batzu, homepage zertan, osea, Ataria zerrotan, Google-en formatoekin jarri dutenak. Zasten dut, hau ikusten duzu ez da, hemen dakazuen bat, menuak, hau, bestea, ez dakiz ebakin hor, nik ez dakit Bartzelonako udalak edo udal batek eta egin zuenako esperientzia jartzeko sarrera, bere erakundearen webaren sarrera, Google-en bilatzeina. Osea, antzekoa, horian. Eta duzu jartzen duzu, duzu kontzeptu hau da, autopatzeko edo dakizu hau, edo esaten duzu, komunikazio elektronikoa IBAP. Eta hartuko da Google-en. Osea, batzuk esaten dugu, kara, beste batzuk esaten dute Google egiten badu, zertako ingo dugu guk. Pero bueno, ingo dugu horrela. Hau dago hemen, IBAPen argitalpen katalogoa, hemen jarri dugu ikono bat, liburua legezko kontuengatik ere jarri dugu paperean izan ez gero ordaindu behar dela, hori beste kontu bada, ISBN eta bat, baina doaneko deskarga PDF-en, ez dago, paperean ez dago, baina badago kartarako imprimatzeko aukera. Kartara imprimatzeko aukera. Eta liburu hau da, liburua ez dut esan, baina lan kolektibo bat izan da, talde osoarena, hemen daudenak, egon direnak, eta esan dakoa. Igual kontzeptu nagusiak esan dugu ditu, arinekin. Bai, gona ningu du. Orduan, liburua da PDF nabigagarri bat, egin da dago kreator batekin, eta, dauka interaktibitate, daukana. Aukera ematen du joateko orrialde batetik bestera, hasieran aurkibidean ez, baina gero orrialdetatik aurkibidea joateko aukera ematen du. Eta gero dago. Zertan. Orduan, besterik gabe. Sartuko gara navegazioarekin, bakoitzaren definizio bat, navegazioa, azken finean, kapitulu honen ideia da laguntzea erabiltzaileari ez galtzen web horri baten. Jendeak badaki, baina hortarako badaude arau batzu. Arau batzu, sartuko nez IBAPeko web horrian, duzuen, hemen Jaurlaritzaren web horrian, holan zeo zer topatzen baduzu bat ez datorrena guk esan dagoarekin, zer gauz asko daude, gure txelen, bai? Inorez da bilduko. Pizkat, elementu horiek eta ben daude, ez da usatuko, baina horri guztietan egon behar da, ikurra, horri guztietan egon behar da, erabilerraztasunari buruzko menua, horri guztietan egon behar da gunearen mapa, laguntza, hauek dira jendeari, erabiltzaileari navegatzen laguntzen dioten elementuak. Zuentzako hauek obieratek izango dira, baina guk behintzat saiatu gara apur bat modu antolatuan eta jartzen, ezta? Beste kontu bat, eta guretzako suportantea dena, eta gaina detektatu du akatsa egiten dela, dia menuak. Menuak hau dira, hemen dago menua. Karo, nori zaio gertatu inoiz sartu ikusi egitura sartzen zara menu baten eta agertzen zaizu, ez dakiz zer, berriak. Edo nori zaio gertatu egitura gertu eta beste zera batekin. Orduan, bizkata aurku batzu ematen ditugu, mantentzeko koherentzia bat. Eta azkenengo puntuan honetan ikusi duguna dira linkak. Da esan behar, linkera zaztipian hori da web komunikazioaren funtsa. Weba sortu zenean, eskepinean sortu zen hipertestuari esker, eta sare kontzeptua eta guztia. Orduan, bizka navegazioa hau da, navegazioa da, jendeari laguntzea, web horrietan barna navegatzen. Bigarren atala, bigarren atala, diseinua da, diseinuan, izenak esaten duena, ezta? Eta honetan gelditu gauza importante batekin. Pertsona bat web horri baten sartzen denean,
ez da azten irakurtzen datuak. Lehenengo eta hartzen du impresio bat. Web horriaren impresio. Hauek dira, gehienak oinarritzen dira Nielsenen ikerketetan, daukate laboratorio oso potente eta urte daramatzate, horiek inkluso egituten jo ikusi duzu inizioren YouTubeen eta egiten duten, hartzen dute pertsona bat, nola interaktuatzen duen pantailarekin, eta ero jartzen dira grabatzen. Grabatzen pizka pantailan dagoen eta bere jarrera, eta nola aktuatzen duen eta gero teoriak eta ateratzen dituzte. Ikerketak eta bestea, ez da? Navegaziorako eta usagarritasun kontzeptua, erabilgarritasun, zehartarago. Baina honetan importantea diseinuan, impresio bat ateratzen dugu, eta zenta fijatzen gara. Fijatzen gara, nola dagoen informazioa, nola erabiltzen diren koloreak, non dagoen zera hortan, lehenengo eta impresio egiten dugu. Horregatik esaten da, erabiltzaileek ez dutela irakurtzen pantailan, eskaneatu egiten dutela. Daukatu horako eskaner bat begietan, eta estruktura baten arabera, batzu esaten dute F-estruktura, ematen dut F bat, eta nola esaten den goitik, bera, goitik eskerretik eskuinera eta bera. Eta beratik informazioan ikusiko duzu nola antolatzen den. Zure eski zuetariko asko eta ezagutzen duzu hau, baina, gu mugitzen garen ereunuan ez da ezaguna. Administrazioan ez da ezaguna. Eta esaten dut, ondoriak ditulako informazioa antolatzeko ordua, jakina. Osea, paperetik administrazioa pasatzerakoan. Ideiako dira. Honetan, botako ditut itemak bakarrik, ze ja errojoren kontra gabiltza, marginak, importanteak dira, lerrokatzea, guk paperean lerrokatzen dugu eskerretara, justifikatzen dugu, hemen beti eskerretara egin behar da, egiten badugu pantalla batan justifikatuta testu egual, baduakigu eskuinerantza eta tartean agertzen dira utxune asko, espazio zuriak ere importanteak dira webean, ze espazio zuri horiek ere balio dute informazioa antolatzeko. Dira gauza batzu, eskate simpleak eta, erabilgarriak eta dienak guretzako, behintzat. Honetan ere zelako koloreak erabil behar diren eta bar, eta honetan aipatuko dut erabilerreztasun kontzeptua, liburan ere aipatzen dugu modu orokorrean eta bar, desidratun bat bezala, esan du liburu aholku emailea dela. Aholku emailea da, bai, baina badira arau batzu bete beharrekoak, ez guk jarritakoak, bezik eta nazioarteko arauek. Badago UBI-ko hitza konsortzium bat, IRUC edo konsortzium bat, eta horiek ditu arau batzu erabilerreztasunari zautan. Betarako. Claro, horiek importantea dira, kare gehiago administrazioan, enpresetan ere bai, claro. Zergatik, koloreen kasura zaekarrita dibidea. Badago jendea kolore guztiak ikusten ez dituena, edo nazten dituena. Orduan, kolorek erabiltzen ditugunean kontu sartu behar dugu. Eta orduan, erabilerreztasun pantalla hortan, fitxa hortan, agertzen dira sartan. Koloren ekibalentzia edo eta bestea. Orduan, arau bezala, ez erabili koloreak, gauzak bereizteko, edo garrantzia duten gauzak diferentziatzeko. Azken finean, pertsona batzuk kaltetzen ditu, kolorekin problemak dituztenak. Edo badago jendea kolore gabe navegatzen duena, edo dena dago, navegadoreak eta bestea. Dira ideia batzu azpimarratu ditut, oin harinik eta noa, baina, zer gehiago, zerrendak eta taulak. Ez da gizuetariko inoak irakurri dituen gure lehengo liburuak, papererako ditugun liburuak. Por cierto, liburuak daude interneten eskegita, salbu eta pare bat, agortuta daudelako, behitu, agortuta daude ezin ditugu jarri. Pero en fin. Orduan, liburu horiek ere deskargatu dituzu ibapeko web horretik, estilo liburuak eta bat. Hortan ere beti ipatzen ditugu zerrendak, eta egia esan da invento bat. Guk funtzionari behi, gure prestakuntza zailetan, funtzionariak edo dela, gozea hortan, ez da? Langile publikoen ere mugitzen gara, baina ikastarak ematen dizkigunean, eta zerrendak, zerreintza da deskubrimentu bat. Zertazen duzu, behitu ze gauza simplea den. Batutan dakagu testu bat, hainbat horrean, eta liburuan dituzu adibide batzu, gainera jarrita nola dago pantalla bat, eta nola egin dugun. Deskubrimentu bat, azken fina nolako testu morgoio bat, 6 lerrotako esaldi bat, edo, bi esaldi ez da gizela eta batzutan hori eman daiteke zerrenda moduan. Orduan liburuan esplikatzen dugu nola egiten diren zerrendak, zertarako egiten diren, eta zer nolako baldintzak edo bete behar dituzte. Hori, zentek interesgarria. Eta taulekin ere kontu zibilar dugu, ze taulak ere problematikoak dira,
esatratau badago jendeak itxuek eta irakurtzen dituzte web horriak makina berezi batzuekin. Makina horiek ez dituzte detektatzen, ez dute detektatzen taula bat guk ikusten duten bezala, ezta? Osea, zeldak eta bestea. Beraiek kontatu egiten diete. Orduan, karo, segun nola antolatzen dugun, kristonago anabasa sortzen zaie. Bai? Bueno, eta ez gehiago gustatuko, ja hirugarren atalera pasako naiz. Idazketa prozesua. Atal hau da, bueno, igual irakurtzen baduzue, hau izango da nola esan guzueke. Bueno, erabiltzen egin ez gauza bat, den eukara puntatuta negritaz esplikatzeko, eta ez dizut esplikatu, atzera ingo du, baina hau da, ez da egiten entzun duzuen inoiz, iturri tamaina relatiboa. Hau da, testu bat, ikusten duzuen noraren ezen mugitzen. Hau mugitzen dut kontrol teklarekin, eta botoiarekin, eta hau da, errazunaren printzipio bat. Hau da, bueno, nik ez dakit, ni operatu ninduten begietatik, eta goldatu nintzean lanera astelen goiz baten jartzen ez ordenadore aurrean, teoriaz ja sendatuta alta emanda, eta jartzen nintzen eta ez nuen ikusten kara. Entuziaten neopia eta utzi zidaten bestean. Zertan, kontua zer da, sartzen nintzen horrietan ezukatela hau. Eta imaginatu, begiratu zein erosoa den hau. Eta hau, euskeria da, eta da, kontrole zearekin eta erabiltzen dut, handitu eta txikitu egiten da zerotan. Bueno, zituko duenekin. Idazketa prozesua. Honetan, gutxi gora bera. Zer azaltzen dugu, izenak esaten duena. Nola prestatu behar den testu bat weberako. Eta honetan, badia gauza interesgarriak, zate baterako, ez da egite. Hau da, formulariaren zera bat. Idazketa prozesuan, nik, gero esplikatu duzuen nola irakur daiteken zea liburua, proposamen bat iko duzuen, nahi duzuen moduan. Kapitulu hau apur bat asturagoa da. Ze teoria ere sartzen da, kazetaritzarekin dago lotuta. Ez da egiten hemen kazetaritzako ikasterik dagoen edo, baina hor testu bate, nola idatzirearen testuak irakasten denean beti izaten zain, ez da? Alderantzizko piramidea, bai? Horako piramide invertikoa edo zehortan. Importanten hasieran eta joan zehortan. Normalean, administrazioko testuetan egiten zen alderantziz. Eno eta behin antecedentes, ez dakiz oinarriak, zuzenbideko oinarriak eta gizak, eta gero importanten amaieran. Webelako justo buelta eman behar zain horri. Imaginatu zerako problemak ukiko ditugun dokumento juridikoak webelako prestatzen ditugunean. Hortan gauditza, baina, ni proposatzen zuen eman duzue, 105 orrialde honetatik aurrera, hor daukagu adibide bat. Eta bagoaz, bide paraleloan esplikatzen testu bat, teoriaz, testu bat nola hobetzen den egoki izateko webelako. 10 orrialdetan, hor daukazue, eta atalez atal, eta adibide bat nola bihurtzen dugun, adibide komunikatibo bat edo. Nola jartzen dizkiogun tituluak, azpitituluak, nola eramaten dugun informazio importantena hasierara, eta bar. Kapitulotan gutxi gora hori ikusten dugu. Eta ja, bukatzeko. Estiloa. Honetan, ezaugarriak, testuen ezaugarriak aipatzen ditugu. Testu horretik nahi dizuet. Banaketa hau, egia esanik ez hartu modu kontzeptualean. Gukin dugun banaketa, navegazioa bai, baina gero diseinu, estilo, idazketa prozesua, hor kontzeptua nazten dira. Hori izan da gehien bat, zailkapen modu bat. Eta horan ikusiko duzue, diseinioan esate baterako tituli buruz hitz egiten dugula, eta gero idazketa prozesuan ere hitz egiten dugula tituli buruz, eta estilon ere bai. Ze diseinioaren barruan titulua da gauza importante bat,
lehenengo zera bat, baina idazketa prozesuan ere esplikatzen dugu nola egin titulu erakargarriak, zer nolako luze eduki behar duten, eta lako gozak, bai? Nola bihurtu zertan, bueno, besterik gabe. Orduan, 2 minutu, honetan, kapitulo honetan, banatu dugu kapitulo hau bat aletan, lehenengo eta behin testori dagozkiona, gero parrafoak, luzera, egiten dugu proposamen bat, baina bueno, erabat malgua, parrafoa, esaldia eta gero lexikoa. Eskat aztertu dugu hizkuntza maila bakoitzean, eta esateko parrafoak norakoak izan behar diren. Parrafo bakoitzeko hori entzun da eukeko duzue gehieno. Parrafo bakoitzeko ideia bat. Interneten, webean, ideia hasierara eraman behar da. Komeni da, parrafoen hasiera eramatik ideia importantena. Esaldietan, hori ibapeko katezismoa da. Gerundio eta erratibozko esaldeekin kontu zibili, nominalizazioekin kontu zibili, zenaztartuekin kontu zibili, eta gero lexikoa. Lexikoan ere, eta batez ere mugitzen garenean ere batzuetan kontu zibilea dugu erabiltzen ditugun terminoekin. Edo laguntzen dugu jendeari, edo batzutan, esaten ez dute zer horretzen, edo txarrakoa dena uretzako euskaldun hontzat, pasatzen da bera. Eta hori ere, bai saihestu nahi dugula goitik eta betik. Orduan, gutxi gora bera, hau da, liburuaren zer hortan, egin da nukan olako laburpen bat egian egusen emaz dute egingo, baina bai bukatzeko markatu ditu punto batzu, baina bai animatu nez ikusten da, olako gauza ikusten dituzian zurazki zuetariko batzui tokatuko dezue, hemen gutxira edo azteia pensatzen edo tesina bat egin behar duzuela, edo tesi bat, edo dena alakoa, dituzelako mundu erekitzen den honetan, nik aipatu ditut batzu, baina ez ditut aipatu esateaterako sare soziala. Eta sare sozialetan esatatu nik badaki, jakin, Euskal Herriko Unibertsitatean ja, hemen gutxira orkestuko dela tesi bat, sare sozialen inguruan. Gara, izango da tesi bat, ez dakit. Baina behituzelako bidea, sare sozialak, hemen enpresan hau bestea. Zelako lanak horrekusten dira eta krisisa soiotan importantea da bideak irekitzea. Hemen, community manager zen horiek eta modan jarri dira. Azkenean dira postu batzu netzako importantena dela, eta apurtxo bat ikertu dut. Administrazio askotan egunen egon nintzen Alcobendaseko web horria daraman pertsonak Alcobendase da oso udal aurreratua arroia botan, eta gestioan, gardentasunean, eta zer hortan oso aurreratua. Eta web horriaren arduraduna, eta postu nintzen biziki, zen ikasketaria naiz ikasketez, bera ez da teknologoa. Bera ez da teknologoa. Osea, esan edo mundu ontan badago, eta respeto osoz, osea, mundu ontan badago bide luze bat teknologoak ez diren personentzat. Osea, niño, honetan aritzeko, proposatzeko komunikazioa, proposatzeko testuak eta proposatzeko bideak eta ez da izan behar informatikai bat. Soziologo batek daukanen bere biziko ibilbidea, ikertzeko zertan, psikologoek, zuzenbide arroa zezanik ez. Osea, zenba liburu ez dagoen gaur egun notifikazio elektroniko buruz. Osea, eta ez dira bat etortzen, osea, abokatuak eta ze horiek, eta ja, bitu zer legetan dagoen araututa, da, 11.2007 legea, 6 urte pasatu da, komunitate autonomoak ere badauka bere dekretua, iaskoa. Eta, bueno, pizkat hortan animatu nez eituztet, zebide eta aia polita da. Zurazki, zuek nik esan ditu da guztia badakizkizue, igual beren ikasi gabe, batzuk ikasi dituz tokatu zezuna, baina danok bakizu zer den tablet, phablet, phone, eta zer hortan, eta bakizue nola komunikatzen den, nola bilatzen diren mezuak, eta hau eta bestea, zuek zarete sare sozial erabiltzaileak, interneteko web horrien erabiltzaileak, dana dakizue. Eta guk egin izan dugun honekin apur bat da, bueno, bildu, antolatu eta modu zeharrokorrean eta eskaini zertan. Bueno, pues, esan dagoa, galderarik edo eskari badago, nizabira matzen naiz, esan dute, eta sartzen pasaetik bateko web horrien eta daude gure bideak eta...